Gertatuei jarriak. Txikita ota egita frapeko hiru, fusilatu zituzten mundua testigu. Hegaldan horren beste putre eta miru, goiz berririk etzela sortu badakigu. 20. mendeak bere 3 laurdenak, ordutik joan dira mende erdirenak. Grebak eta oihuak tiroak sirenak, ez daitezela ahaztu gertatu zirenak. Gutxienez urte bat lehenago hasita, langileen protestak zeharo hazita. Aldaketa gogoa borrokaz jantzita, ta Franco bitartean ohean antxika. Eta urte hartako apirilerako, salbuespen estatua Euskal Herrirako. 100.000 lagun lanpostutik kanpo, tiroz esanda bez zeuden etxerako. Pikuak heldu ala amaitu zen uda, eta 11 lagun ataka estura. Justizia militarra zenaren eskura, ez zuten heldu behar bizirik negura. Txiki Bartzelonan zen harro eta tinko, inoiz izango alzen beldur berekiko. Esan da utzi zuen, esan da betiko, askatasun haizerik ez zutela hilko. Ota egi Burgosen goizarekin tira, senide eta lagunak kanpotik begira. Bide laburrak ere luzatzen baitira, gorpua gauez heldu zen Euskal Herrira. Jende uholde batek amorruzta bare, itxaso eta mendi belarreta are. Besarkatu zituen zarautztan uarbe, hilkanpaiek behin ere jo beharrik gabe. Kaleak ezin ziren agudo bezatu, enbaxadak zarratzen hainbeste estatu. Naizta epaiketetan ez ziren luzatu, tiroek ezin dute haizerik zulatu. Frankok azken biderrez Auleta ubela, Madrilgo plaza baten bota du horrela. Hil dituztela 5 behar den bezala, bere ondoan norta Juan Carlos duela. Frapeko 3 ta Txikita ota egi, Franco ilurrenaren azken kate begi. Naiz eta goiz berriek ez zioten segi, zeren kontra zebiltzan gogoratu bedi. Naiz eta goiz berriek ez zioten segi, zeren alde zebiltzan gogoratu bedi.